87. Horri aldeko ariketak zuzenduko ditugu, 6. jartzen zuen, baina 5. ere apuntatu aditz lokuzio interesgarriak daudelako, bai. Bada espada, 5 eta 6 egingo ditut. Zintz egin aditz lokuzioen esan nahi da, sudurretik mukiak ateratzeko, airea indarrez jaurtzitzen dugunean eta mukuzapiz garbitzen dugunean, bai. Horrela egiten dugunean, ataratzeko sudurreko zikinkeria. Amore eman da norbaiten iritzira makurtu egiten garenean, bai. Norbaiten iritziaren aurrean guk amore ematen dugu, ez diogu kontra egiten baizik eta onartu egiten dugu. Oiu egin izango litzateke garrasi bat bota, oiukatu. Hori nik uzut nahi kondo dakigula. Oles egitea izango litzateke ate aurrera heltzen garenean dei egitea. Zu eman zerbait izua hurbildu, gerturatu edo zutan jar dadin, zua hori badakigu oso erreza da, bai? Eta azkena aintzat hartu. Aintzat hartu da zehozer kontuan hartu, zehozer onartu, bai? 6. hor badugu testu bat, denbora galtzearen gaixotasuna deitzen dena, eta eskatzen zaiguna da kopiatu testua eta azpimarratu. Gorriz aditz trinkoak, beltzez aditz perifrastikoak eta urdinez aditz lokuzioak. Hasiko gara gorriz aditz trinkoekin, bai? Bagoaz. Da Zara jango zen 4. lerroan eta 6. lerroan daukagunean. Lehenbiziko da dago lehenbiziko lerroan eta 3. lerroan, bai? Ondoren Zara 4. lerroan eta 6. lerroan daukagunean. Orain beltzez aditz perifrastikoak lehenbiziko lerroan gertatu zaizu, 2. lerroan begiratu diozu eta pentsatu duzu eta hasiko naiz. 3. lerroan igaro dira, 4. lerroan hasiko zara eta bururatu zaizu, 5. lerroan aurkitu dute, 6. lerroan sortzen dute, eta azkeneko lerroan, hau da 8. lerroan, uzten ditugu eta egiten ditugu. Eta azkenik urdinez aditz lokuzioak izango direnak, aditz lokuzio bakarra daukagu eta egongo litzateke 7. lerroan ez diogu aurre egiten, bai? Eta hau da 57. ariketa.